Euskaraldia 11 egun euskaraz, azaroaren 23tik abenduaren 3 bitarte Euskal Herri osoan eginen den ariketa kolektibo bat da. Bere helburu nagusia euskaldunen hizkuntza ohiturak aldatzea da, euskararen erabilera handitzeko. Eta ekimen horretan Berriobitiko herritarrok ere parte hartuko dugu. Euskaraldian parte hartzeko 2 baldintza bete behar dituzu, 16 urtetik gorakoa izatea eta gutxienez euskaraz ulertzea. Parte hartzeko 2 modu daude. Nik ahoa bizi, euskaraz egingo dut. Ni Abel aho bizi izanen naiz 11 egun horietan. Euskara ulertzen duten guztiei, euskaraz hitz egiteko konpromiso hartzen dut. Eta ez ezagunei, lehenengo hitza gutxienez, euskaraz egingo diet. Nik belarria prest, euskara ulertzen dut mintzatu ezarren. Ni Alicia belarri prest izanen naiz. Niri 11 egun euskaraz hitz egin. Ulertzen dut, naiz eta batzuetan, pues hoy tengo que cambiar al castellano y tú sigue en euskera. Eta zendeako beste 11 lagunek ere euskaraldian parte hartuko dute. Ni Sergio aho bizi. Ni Gorka aho bizi. Ni Jon belarri prest. Ni Joseba aho bizi. Ni Juanjo aho bizi. Ni Luzma belarri prest. Ni Zoila aho bizi. Ni Ainhoa aho bizi. Ni Beatriz belarri prest. Eta zu zer izango zara, aho bizi edo belarri prest. Aukeratu zure rola eta izena eman euskaraldian. Animatu eta parte hartu euskaraldian! Ematen duena baino errazagoa da. Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.